Kaixo nere supertxiki eta superfamiliak zer moduz zaudete itziar naiz, umen mentorea, psikopedagogoa, reiki eta hezkuntza fisikoko irakaslea. Badakizute ikasteko errepikapenaren bidez egiten dugula. Eta honek mezu sakona dauka. Demagun zergatik gogoratzen ditugu guk gure adinean edo nere adinean, mezeta juten ginean abesti guztiak oraindik ni gogoratzen ditut. Igandero errepikatzen zizkigutelako etengabe gauza berdinak. Eta hor ditugu. Zeiten zuten ere leheno matematika taulak ere abesten ikasten zituzten, eta ziur nago hola ikasi dutenak gaur egun ere oraindik badakitela. Baina ikasketa sakonagoa da. Agian nik zuri esaten dizudanean emozioek mezu importanteak dituztela, hasieran modu batea ulertuko duzu, baina errepikatuz eta entrenatuz askoz sakonagoan ulertuko duzu, eta emozioi informazio guztia aterako diezu bizitza hobe bat eraikitzeko. Hortan entrenatu nahi baduzu, idatzi iezadazu eta lagunduko dizut bizitza eder bat sortzen.